Kaixo? Haupa, telebistakoak, ezta? Kaixo, hori da. Ze moduz? Primeran, nik kozinatzen hasteko prest. Zora garri. Zer tresna erabiliko dituzu? Ea ba. Sartagin hau, Ados? laban hause, Nik hori ez dut ukituko, ba ez pa. lasai. Eta zua? Ba hau, Primeran? hau zuretzat. Oh, mil esker. Ze, honela ondo? Oso ondo. Gauza bakarra falta zaizu. Zer, Hauxe, trapua? jarri herrian. Honela. Hori da sukaldari itxura. Ea ba, hasiko gara grabatzen? Bai. Bai.